Bilduma larrialdiaren nazioarteko eguna dela eta Muskizera etorri gara, Euskal Herrian gehien kutsatzen duen enpresa seinalatzera. Izan ere, Pedonorren tximiniatatik urtero izurtzen den kutsadura 2.000.000 tonatik gorakoa da. Horrek dakarren arrisku guztiarekin Euskaldeko biztanle eta ingurumenaren kaltetan. Europako enpresarik kutsakorrenetako bada. Eskualdeko bizilagunak sarri kexatu dira, keagatik, usain txarragatik eta hautsagatik. Iaz esate baterako, 143.000.000 euroko irabaziak izan zituen. Orain, Europako Batasunetako funtzetatik 330.000.000 diru laguntza eskatu du Jaurlaritzak Petronorrentzat. Berdez mozorrotuta negozio egiten jarrai dezan. Hemen Petronorrek agintzen du. Bere interesak daude guztiaren gainetik. Eta interes horiek ederki defendatzen dituzte. Bai Josu Jon Imazek eta baita PNVek ere. Zuen diru gozeak galbidera eroan behar gaitu. Nahikoa da!